sekretua, ba... Aragi ez badeko nezebe. Itate handi indabak. Denbora asko. Beti, ez gaiago. Plo, egotea. Odoloste hori kalitate ere. Mortzilla, Niretzako mortzilla txorizoa eta danalako egon behar da ona. Ba, indabako onak izatea, ez da? Y las guindillitas, por supuesto. Eta gindilla bebai. Ni gindilla jatardu, bera. Mortzilla... Dena, osagarri guztiak kalitate handikoa. Jarrera honez etortzea, indaba jatea, hori da garrantzitsuena. Horako egunetan janbea da ondo. Ondo. Zuri. Beti. Bai, ezagutu barik, beti. Flipako zenuke. Ba... Ostia, bai darik bez, DJ Bull, bera padaki beti dagoela gonbidatuta ona, eta oso pozik gaude beste urte batez gugaz egoteaz. Baina, bueno, jende guztiei, ez da? Nire amari. Nire alabari. Ni niri zekori. Ni nire alabak gonbidatuko nituzke. Bat dator, bestea ikasten dago, eta ezin izan da etorri, baina... Bestia, ni beia naz, ba bestia, gonbidatuko nenduke.